Egun hon Maite. Berdin. Maite Aristegi, aurpegi ezaguna Euskal Herrian, abokatua, ene sindikatuan teknikaria izandakoa, 97. urtean idazkari nagusia izan zinen ere. Bai. 2011. urtean Amaiorko listetan zerrenda burua izan zinen, Madriko Kongresuetako hauteskundetara aurkeztu zinenean. Feminismoaren inguruan lan asko egindakoa zera, bai lehen sektorean eta lehen sektoretik kanpo ere bai. Etxalde mugimenduaren partaidezea, bertsolaria, balendabiziko galdera dizut, ez? Maite ematen du zure bizitza erronka bat izan dela, ez? 97. urtean izan zinen ikuste dut lehen emakumea, ez? Idazkaritza nagusira iristen. Bai, estadu mailan sindikatu bateko lehenengo emakumea. Lehenengo emakumea. Bai. Eta gero, erreferente bat zinen eta erreferente bat zera lehen sektorean Euskal Herrian, ez? Galdera da, zuzena ez, nola ikusten duzu gaur egunean lehen sektorea Euskal Herrian? Bueno, aspaldidanik esaten du moduan, ez da, kinka larrian. Eta etxipen izugarriarekin alde batetik, ez da. Ezinean ikusten ditute baserritar asko eta asko, azkenengo 25 urtetan nekazaritza politika batek eraman du sektorea gehien bat intensifikatzera eta industrializatzera, sektorea askotan behintzat, eta geure autonomia galtzera. Eta laguntzen menpe asko eta askotan, azpisektore asko, eta iritsi ezina. Besteen eskutan, eta gero eta itxoago, eta azkenengo presioen igoerekin eta inputen igoerekin, eta ezinean, besteen eskutan, ezta? Horrela ikusten dut sektorearen zati handi bat, nora jo ez dakiela. Eta bestetik ikusten dut, hainbat pertsona baitza, ideia berriekin, proiektu berriekin, izugarrizko gogoarekin gauzak egiteko, ilusioarekin. Eta baitza, iritsi ezin da, egin ezin da, traba asko gainditzen, egoera nahiko prekarioan lana egiten baita, elikadura burujabetzaren bidetik, agroekologiaren bidetik, iraunkortasunaren bidetik egin nahian dabiltzanak, lurra eskuratu ezin da gazte asko, hainbat oztopo burokratiko gainditu ezin da, eta nolabait bi eredu horien talka bat ikusten dut, ezta? Badirudi batzuk esaten dute posible dela, ez da? Intensifikazio hori eta gero beste eredu iraunkor hori ez da posible. Ez da, bata bestia jaten du eta nekazaritza politika eratuta dago moduan bestia jaten du eta ilusio hori ito egiten du. Orduan, momentu horretan gaude eta momentu izugarri erabaki horra. Gizartea eskatzen ari da, nekazaritza bizi bat behar du. Ikusi du COVID-aren krisiarekin ere nola mugak izten direnean nola gelditzen garen zintzilik. Eta gure burujabetza zenbaia txikian daukagun. Eta orduan, horren bidetik, guk gizarteari erantzun egin behar diogu. Eta, hoxe da, momentuko erronka, eta egungo nekazaritza sistema, nekazaritza politikak eta elikadura sistemak dituan zuluak, estali eta beste sistema bat pentsatu behar dugu. Ilusio horri aurre egiteko. Eskerrik asko Maite. Zori.